Bideo honen helburua Pasai Lezo Lizeoko LH bat, 2 eta 3. mailetako ebaluazio txostenen ezaugarriak azaltzea da. Dakizuen moduan, azkeneko urte hauetan konpetentzietan ezten ari gara, eta orain horren inguruko azalpen txiki bat doakizue. Ziurrenik, konpetentziak hitza behin eta berriz entzungo zenuten, baina zer esan nahi du horrek zehazki? Labur esan da, helburua ez da soilik ikasleek edukiak memorizatzea, baizik eta ikasten duten hori bizitza errealeko egoeretan erabiltzen jakitea. Konpetentzia da, eskaera konplexuei erantzuteko eta zereginak egoki burutzeko ahalmena. Ikasleek 3 gauza uztartu beharko dituzte. Jakitea, ezagutza, teoria, datuak, kontzeptuak, egiten jakitea, trebetasuna, praktikan jartzea, tresnak erabiltzea, sortzea, izaten jakitea, jarrera, gogoa izatea, arduratsua izatea, taldean lan egitea eta errespetua izatea. Arloak. Informearen hasieran arlo bakoitzeko informazioa aurkituko duzu. Hasteko, arloko balorazio orokorra ageri da. Ondorengo eskala kontuan hartuta azalduko da. Maila apalak ikasleak lorpen nahikoa ez duela lortu adierazten digu. Beste 3 mailek, oinarrizkoa, egokia eta bikaina, ikasleak lorpen positiboa izan duela adierazten dute noranzko orakorra kontuan hartuta. Ondoren, arlo bakoitzak konpetentzia espezifikoak ditu eta eskala berarekin baloratuta izango dira. Konpetentzia espezifikoak. Arlo bakoitzari matematika, euskara, arte hezkuntza, gorputz hezkuntza lotutako gaitasunak dira. Funtsezko konpetentziak orokorrak diren bitartean, espezifikoak arlo bakoitzaren bidez lantzen direnak dira. Hauek, eduki teorikoak eta bizitza errealeko erronkak lotzeko balio dute. Adibidez, ingurunearen ezagutzan, konpetentzia espezifiko bat izan daiteke, proiektu baten bidez, inguruko ekosistema bat nola zaindu daitekeen proposatzea. Konpetentzia espezifiko bakoitza, ebaluaketa irizpide konkretuen bitartez definitzen da. Jardueretan, ezagutzan, naiz proiektuetan oinarritutakoak izan daitezkenak, konpetentzia espezifiko horien izaeraren arabera. Laburbilduz, lehen garrantzitsuena zen zer dakien haurrak, teoria. Orain, garrantzitsuena da zer egiteko gai den dakien horrekin. Azkenik, azken orrialdean, arloetako emaitzen laburpena, tutorearen oharrak eta asistentzia agertzen dira. Notak deskargatzerako orduan mezu hau atera dakizueke. Honek esan nahi du, dagoeneko izen bera duen fitxategi bat duzuela zuen gailuan gordeta, aurreko ebaluazioetako notak ziurrenik. Beraz, deskarga eraginkorra izan dadin, berriz deskargatu sakatu beharko duzue. Bideo honetan emandako informazioa zehatzago eta zabalago jaso nahi izan ezkero, bideo honen deskribapenean aurkituko duzu esteka.